Iepa Julen, zer moduz? Ederki zaro, elgetara etorrita, ondo iruditzen? Bai, gaur ekarriko diguzu nago bizia ezagutzeko irrikitan nago. Eta ni zure belarri presta. Bai, banoa bere bila. Gero arte! Kaixo. Zer moduz ondo? Ondo. Bueno, prest, Euskaraldian parte hartzeko? Bai. Belarri prest izateko, Bai. Haupa, bigote? Kaixo. Bueno, Enerik, ikusten dut eskuak bizi darabiltzula, Bai, eta belarriak prest, Martan gomendioak entzuten. Belarriak prest, aho bizi. Da Marta, Marta? Bai. Zu Euskaraldian aho bizi izango zara? Bai, hasi izango nahi. Ze hizkuntzatan da hori? Portugesez eta erderaz. Azarrez ez horretik? Ez, horregatik ez, Horregatik. 30 euro ordaindu dudalako pastilla. Eta lo egiteko da, esan dio ze aldenari, pues ja lotan ia geratu naiz 30 euro aitzeako. Eta bai, irakurtzera no, aber zer egin behar dudan edo nola. Zela egiten duzu berba zuen artean? Ba, normalian euskeraz. Bai? Bai. Txoinua jarri. Ne kalean egote gutxi egiten da paita, ezin daga ez lizpika behien boan. Ze kalean egote gutxi egiten honek. Bai? Bai, gutxi, Eta? etxean da pasiuan. Ah. Eta gamek plazan gutxi. Bueno, itxusa purtsu, Bai. ni galdera bat inbidatu eta. A ber, zuk egunerokoan euskeraz? Bai, noski, Beti euskeraz? beti. Bueno, zuek egunerokoan zer euskeraz? Edo Bai, gehienetan bai euskeraz. gehienetan? Bai, gehienetan, ba, normalian. Beira, txiki honi esaten diot erderaz, aizu, bezedes libe, belarriko mina ematen didazu. Ez dizut esaten hori? Bai. Beira. Euskaraldia bertan da. Ni hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, marabilena, biziala sortzen da. Bueno, konta eguzu pixka nola izan zen prozesua, edo nola esan zizuten, nola konbentzitu zituzten? A ver, vino una clienta, me comentó lo de la campaña y dije, bueno, pues sí. Pero esto antes del verano, ¿eh? Y me comentó que había, pues eso, Belarri Press y Aho bizi, oi. Dije, bueno, vale, yo Belarri Press, bye. Vale, pues nada, me dijo ya tenemos que ir a una pegatina durante unos días y tal. Bien. Y luego pues se ha convertido en todo esto. Ez zaizu gehiago gustatzen hau, ez? Estoy. Bueno, baina politia izango da, ez? A ver, Zuk hori yo- nahi dezulako. Sí, yo lo siento bien, o sea, estoy contenta con hacerlo. Lo que pasa que, a ver, tienes vergüenza y te da apuro y... Pero es normal, no estamos acostumbrados y Hoi es da. normal. Pero bueno, estoy muy contenta. Zer dozu hau, afizioa, ofizioa edo zer dozu hau? Pues da, bisak dira, ofizioa eta afizioa. Ni ezin nintzen nire gaitxik gustatuko litzerak ondo egotia eta pues, itxura aldatzea, eta justo erazagutu nuen aukera bat aurkitu nuen profesionala egiteko, eta hasi nintzen, eta oso pozik nabil. Orduan, uste dute oso garrantzitsua da konfiantza hartzeko. Orduan da bide bat konfiantza emoteko jendeari. Egiten duzu, irudi eta kosmetika, aholkuak Eta aholkuak gainera da, aholkularitza gainera. Osea, gehiena da, aholkularitza ze ondo datorki ondo jendea, eta, bueno. Gero norberak egiteko, ez da? Bai, bakarrik da, hori da, jendea ikusi behar du nola egin. Bueno, ondo ari zeinaten da jarraitu, aholkuak emanen, segi. Bai, hartu hori pixkat, kolorete pixkat, bai, gustatzen zaizu. Bueno, eta gero astindu brotza, beti astindu, eta ipini bi eskumu aholan, eta, bale, 3 toke, tak, belarriraino, bai, eta gero ti. Zuri euskera zitea asko kostatzen zaizu, ez? Baina ulertu gehiena. Bai. Ez dezu izan aukera euskera ikasteko? Nunca he podido hacer, o sea, yo fui al colegio público, nada de euskera, ni siquiera como asignatura, y luego cuando los críos empezaron a Ikastola y empecé a ir a los Coltegui, se me complicó la vida por problemas familiares y no he podido seguir haciéndolo. Luego me he dedicado pues, a cuidar abuelos y niños y de todo. Y trabajar, claro. Entonces no he tenido tiempo físico para poder hacerlo.
Oida, zure lantegian gaude, Ogi Berrin, Ahora sí, Lazkaon, esto oida, sí. okindegia. Hemengo hizkuntza gehiago menperatzen duzu, ez? Hemengo hizkuntza, tabernako hizkuntza eta gehiago menperatzen Pero aquí duzu. he aprendido mucho y me he soltado mucho a la hora de hablar con la gente, ¿eh? O sea, pero claro, lo típico, un pan, medio pan, dos lleva aquí, cafesne, Zenbakiak, hola, zenbada, pero un poquito más allí, pues es lo que me cuesta. Vale? Perfecto. Zelan ikusten duzu? Bai, bai. Nerit, aspaldi ezagutzen duzu elkar, Martak eta Bixok. Ba, oin 8-9 bat urtetik zautzen ga. Bera Euskaldun barrixa da. Bai. Eta zuk omen dakizu ondo, apurrat berak egin joen bilakaeria, ezta? Euskariakin. Bai, etorri zanean ezekixen euskeraz bape, baina lehengotik saiatu zan iztxo batzuk ikasten, egunon, agur, poliki-poliki geixau eta geixau, saiatu da pilo bat, hizkuntza eskolara joan da, ordu pilo bat sartu dauz, eta pilo bat ikasi dau. Asko. Bai, ezta? Bai, Marta, bai. asko saiatu zara. Hor nabil, eta jarraitzen dut, Ez dut laga, eta, bueno, nire asmoa da euskaraz bizitzeko. zuk etxean 3 seme-alaba dituzu, Bai. eta eak elkarren artean euskera zingo dute. Normalmente si está el Aita, siempre me hablan en castellano, porque el Aita también está en casa y la conversación es para todos. Pero si estamos, o sea, Óscar, Marina, mis hijos y yo, y la otra está fuera, ellos, vamos, me hablan en euskera para, o sea, para que lo siga intentando y venga. Oida, eta zure gizonarekin erderaz, Bai, ez? bai. Claro, biotako inorrek ez daki euskeraz. Ez. Baina, hala ere, seme-alabei euskeraz, eta ikastolara eraman, eta Todos. dena, ez? Bai. Bizitza hori nahi zen zure seme-alabentzat. Bai. Yo tenía muy claro que tenían que aprender euskera desde el primer día. Y vamos, que lo he fomentado y lo hago, por supuesto. Estaría bueno, ¿no? Somos vascos. Hori da, zu baina euskalduna, zera ez ni zuk hori. euskalduna naiz. Baina, no hablo bien euskera. Hori da, ez Y es dakizu. una pena, pero es así. Oso jarrera ona da kaberak euskeran aurrian ze beti saiatzen da euskera zeitzen. Normalian, Marta ez da erderaz hitz egiten etortzen zuregana euskeraz baizik. Eta nik uste dut bide honetik doiala. Eskerrik asko. Posten naiz, hori gustatzen zait hori entzutea, bai. Da reconocimiento modua, Ni badakit nire esfortzua edo aleginak egiten ditut euskera hitz egiteko, eta oso pozik posten naiz, igual entzuterakoan hori. Zu 11kakoan zaude, Lazkauko 11kakoan, euskaraldi honetan. Belare Prest figurarekin, uste duzu jendea gehiago animoko dela zuri euskaraz egitea? Yo creo que a la gente mayor se va a animar más a hablar en euskera, cosa que no hacen habitualmente, porque yo creo que nosotros hemos tenido un comercio toda la vida, ahora es esto, pero antes era un supermercado. Entonces a mí me han visto toda la vida aquí hablando en herderas, entonces les cuesta mucho a la gente mayor. Sin embargo, la gente de la edad de mis hijos, los chavales que vienen por las mañanas a desayunar, estos todos me hablan en euskera. Saben que perfectamente me pueden hablar euskera y hasta donde yo llego les sigo en euskera. En el momento que no puedo les contesto en herderas, o sea, pero me relaciono así. Hori da, orduan, jende gaztea errexago hasten zaizu euskeraz, Helduak baino? Sí. Igual, ohitura hori guaindik ez dutelako hartu, ez? Claro, pues también. Eta neritzek beraue asko lagundu omen zaitu, ezta? Beti laguntzen omen zaitu, ezta? Oso naturala, eta beti erakusten dit gauzak nola esan behar, eta egia esateko ni batzutan dakat gauza ikasi zugandik ikasi nituen gauzak, bere zure irudia etortzen zait burura, bai, eta da, azkenean egiten du oso normaltasun batekin, eta respetu handikien, oso laguntzaile honena niretzat da eneritz. Eta beti. Eta bestela, Elgeta ere herri ona izango da, ezta? Bai, bueno, egia esateko, Elgetan beti izan da oso erreza euskaraz erabiltzeko, eta jende laguntzen dit pilo bat jendea. Adibidez, Julian, kiosko mutia, horri izan, eta diruarekin. Zu alzienan, zu eibarkua izango za, ezta? Baina ni Zaragozakua naiz, baina ni nahi dut ikasi ondo izatea, eta ja, ikasi dut Julianen esker, ikasi dut ja zifrak eta oso ondo. Eta gero umiekin ere, ja eskolan doia zela, eta ja matematika eta dana euskeraz, eta ja ez dakate arazorik zifrekin eta. Eta politia izango da, ez? Kambio hori ikustea hemen Estoy muy barra contenta. bestaldetik. Hay gente que lo ha visto en la tele y me han dicho, oye, ¿qué te viste?
Y bueno, mando la enhorabuena y bueno, pues despacio me van pidiendo todo en euskera, me van contando cosas, poco a poco, y si no me repiten. Hoi da, ze egongo da jendea etzona usteko zuk ulertuko zenunik bai, ez? Egongo da jendea baita, etzona espero, zuk euskeraz ulertzea, ez? Yo espero que me hablen en euskera, siempre, y quiero que me hablen en euskera siempre. Cuando no pueda, pues yo voy a preguntar, pero pues yo quiero aprender, entonces esa es la forma de romper el hielo. Hoi garrantzitsu izango, ez? Ikasteko nahi hori, prest egotea. Sí, estoy preparada para eso, para aprenderlo. Bueno, ikasi dut lotza kanpora botatzeko, eta, bueno, ze gertatuko da. Pues, hemendik hobetuko, aurrera eta hobeto egingo ditut gauzak, eta, bueno, hori da. Eta hemen Lazkaon zer ikusten duzuzuk? Jendea dexente moitzen da Ahora está euskeraz? muy acostumbrada, está muy contenta con esta campaña, Y la gente está, yo creo que se está comprometiendo más a hablar en euskera. Pero de todas formas, yo he estado toda la vida cara al público, yo veo que los últimos años se habla muchísimo más que antes. Bai, gehiago dijo. Sí, es necesario, es obligatorio, no es obligatorio, es necesario. Y es lógico. Batxutan azerra egiten naiz, jendia igual erderara bueltatzen, jende batzuk igual erderara bueltatzen denean, eta ni berriro euskeraz, eta azkenean lortzen dut euskeraz amaitzeko. Bueno, amaitzen, eta pozen. Hori badako gu ez da, Neritz, euskaldunok batzutan pazientzia falta izaten du, edo agian zorrotze gixago izan geike, eta ez dugu ondo jasotzen edo ondo hartzen bestiak agian hain maila ona ez eukitea, edo eta beti ez, hortarako berderera pasa eta holakoak egiten ditugu. Bai, baina egisa esan ni Martai posik entzuten dotzat, o itxoiten dotzat. Bere aleginak merezi da belako itxoitia, eta batzutan berak esan beharen hitzan esaten dut. Eta holan bixon arte ondo moldatzen ga. Ez da gizinekin, batzuk ulertu ingo dago, agian izan leike baita elkarrezketa elebiduna, zuk euskera zein, eurak erderaz erantzun, zuk euskera zein, eurak erderaz erantzun, euskera erderaz. Ulertzen bago, Ba, entendido dana. Bai, holan bai. Etxian dadanoa euskalduna, gure euskalduna eta ingurunea euskalduna, orduan ez da gatarazo euskaraz bizitzeko, desde luego, bai. Zuzeria eta eurak egin diziria gure baina? Bai, izatez holan da, baina, etxeak interesatzen euskara etxea da. Saiatzen dienak euskaraz itzen ez da erreztasune asko duki ez, euskaraz beti da politxa ez, entzutia. Aspaldixan galtzen dago eta... Bueno, Marta, esan duzu zarela Zaragozakoa. Bai, Zaragozakoa nahi. Zein da zure historia probate euskararekin lotuta? Bueno, nire historia euskararekin lotuta aspaldetik dator. Ni beti txikitan nintzenetik, beti entzun dut etzian guazen kalera, poliki, hitz batzuk. Nire aitza Oñatin lan egin zuen, una bazkide izan zan, eta, bueno... Naiz eta kanpokoak izan, ez Zaragozakoak? Nire aitza, nire gurasoak Errioxakoak dira. Eta, bueno, nire aita beti izan da nire moduan. Nahi zuen sartu kulturan eta, bueno, badakizu 70 hamarkadan egoera zelakoa zen, eta euskara ikasi izan erronka bat, beti eskola edo leku txikitan ikasteko, eta nire aitza hasi izan ikasten hor. Orduan, ni beti etzian ikasi dut hori, baina, nire aitza, Oñatitik Zaragozara, nire ama irakaslea zelako, plazara zeukan Zaragozan, nire aita erabaki zuen, nire aitak erabaki zuen, Zaragozara joateko. Han jaio zinen zu? Nik. Nire aita aldatu zuen lanak eta Bilore, baina hemen guazan. Eta nire aita beti lanagaitxik harreman hartu zuen talde batekin euskaldunak, danak euskaldunak. Eta sortu zuten, soziedad gastronomikoa, entxenakok, baina
araguak hemengoak eta dana, eta astero afari bat, eta bakarrik gizonak. Zaragozan Euskal Herriko jendia, edo hemendik zetorren abintzen. Bai, baserri ditzen zen. Baserri. Eta, bueno, eta bai hor, nik, eta gu, familia, nire anaia, edo ama, astebururo joaten ginen, zer hartzeko, potiak hartzeko horra. Eta ja, beti da, ozesta punta edo ikurriña, eta hori beti da, hori giro hori, beti ni hasi naiz, giro horrekin. Eta ja, unibertsitatean ezagutu nuen Euskal Kultur taldea, eta zegoen Euskaldun jendea, jende universitario jendeak, joan zinen Zaragoza ikastera. Eta gure kuadria, egin genuen kuadria horre jende horrekin. Eta ja, nire lehenengo klasiko euskara nik hartu nuen Zaragozan albaitaritzaren fakultatean. Han egiten zen justen orduan euskara eskolak. Alfabetizazion. Ni argi neukan, ni Zaragoza ez zen. Zuretzako esan lekua. Ni nahi nuen ona etorri, eta nire gustoko karrera zen psikologia. Jende guztia Zaragozatik Salamankara, baina nik pentsatu nuen ez Donostira. Bueno, Leire, ez dertzea, hemen Ogiberriko bezero fijotako batzu? Bai, ni egunero dortzena ez ogi erostea, egunero. Eta, entera zinenen amaikakon parte hartuko zola Piedadek, ze... Jo, sorpresa, eman nuntze azkenen, ez dago itutarako gauzak itea, baina, bueno, esperientzi berri bat itea. Zuk aurretik zeitzen zenion euskeraz edo gaztelaniaz? Nik behakin erderaz egia esan. Osea, ohitura duke berderaz hitzaiteko eta azkenen zaila aldatzea, ez? Eta hemen ingurun zer entzuten duzu gehiago edo? Hemen Lazkaon o? Bai, Lazkaon eta Ogiberrin. Ogiberrin netzat, osea, de todo hau, ezakit, euskeraz hitzaiten duen asko dara eta igual gehiago euskeraz hitzaiten duena, ez? Justo baietz. Eta berekin? Berekin, gaztek, beak esan digu, etxen, gaztek egiten duela gehien bat euskeraz. Gero ja zartxegok erderaz. Hasi naiz ja klasiak, egaz ateratzeko, azkenengo perfila, lehiru ateratzeko. Orduan, bueno, hor nabil, kostata, eta batzuk egunak ez dira berdinak, batzutiko, zertarako emiten dut esfortzu, zertarako balio da hori, baina gero, esfortzua, merezi du. Zure egunerokotasunen, zer erabiltzen duzu gehiago? Nik normalen, segun ze lagunekin atatzen naizen, normalen euskaraz egiten dut, baina igual batzuk, ezakit, ohitura faltagatik, azkenen erderaz itezu. Baina, bueno, ezakit, zenbat ezakit baina. Eta Lazkaon uste duzu jende animatuko dela ekimen hontara, holako kasuk ikusita ez, amaikakon parte hartuko dutela euskaraz ulertzen duten, baina gaitasune edo ezin dutelako edo ez dielako eman denbora ikasteko, animatuko dela jende uste zu? Bai, nik uste baietz. Nik uste baietz, guk aurrera pausoi hartu dugu, orduan nik uste jende gehiago ere ingo dola. Domino efekto antzeko zerbait, ez? Azkenen gure ez garela oso ituta hitzei parte hartu behar dugu, orduan beste batzure bai. Importante izango da, inguruko parte hartu araztea, ez? Hori da, politxe ez, amaikako honen politxe hori da inguru ezberdinetako jendea hartu eta... Bai, hori da gauza variedadea sortzea azkenen. Hemen ni beti, botikan, dendan edo... Nire bizitza elgetan da euskaraz. Eta kanpoan bai, ni joaten naiz Bilbora edo... Badakite jende gutxi erabiltzen dute euskaraz, eta nire nengoitza da euskaraz. Hauek izango dira zure lagunak, eta? Bai, Julen, bai. Beitu. Arratsaldeon. Baixo, neska. Apakeño. Txaldeon. Txaldeon, bai. Hemen gatoz ba. Bueno, zu Oskar, ez? Bai, bida. Bere semetako bat. Bueno, seme bakarra. Seme bakarra, bida. Esan digute ilusio bezala edo poztu dintzela zure ama amaikako neoten? Bai, poztu nago bastante, esan nahazu, baina. Bueno, azkenen aspalditik babea saiatzen dantzera izan da, eta goen montan, nire beste perspektiba dinik uste eta gogokin bai, eta ilusio nota bai, eta bere erabaki honegatik. Hau da, Bea eta Alicia. Da, gure taldean egon gara 3 urte daramaguia elkartzen. Nintzalagun taldea, ezta? Nintzalagun taldea eta daramaguia 3 urte, gutxu gora bera, astero elkartzen gara
pues eso, normalian pasio bat emoteko, edo, bueno, pasio bat emoteko, igual kafir, bai, baina... Gehizena eta pasioa. Bai, bai, poligonotik edo gori, bai, zarako zerut. Paseatu eta euskaraz berba egin? Bai, denetarik, ez da? Hori da helburua, euskaraz egitea. No, hoxe ingo ben be? Bai. Venga, guazen, gaur neu bai. Venga, oso ondo, Julen. Asko ikasiko zu. Benetan. Zuek etxen ikusin dezu beha saiatu indala, ez? Bai da. Umetatik, bakarri, hoxe, igual gaztexo ginela, eta momentu ez horren beste jabetzen, ez? Garrantzi hortaz, edo. Eta, umetan saiatzen zen, beha gubino saiatzen da, azkenen erderaz azkarrago bukatzen zor, eta, erderaz, no? Eta hola hitz eginen, baina, bueno, bai, bizi izan dugu. Eta ez dola eduki nahikoa denbora igual, lanagatik eta etxen laguntzeagatik ikasteko, ez? Nahi igual bai, baina denbora falta izan zaila. Bai, lana, beti soldadora ibili izan da, urte askotan, bere ordu asko sartzen, eta baita, etxen lana, ematen dara zela lana, lana baita iken, eta denbora larri ibili da. Bai, eta beak lehen hau konta digu, beretzako garrantzitsu dela zuek baita euskera zitea. Nahiz eta zuen gurasok ez jakin, zuek zuen artean baita euskera zentzutea, asko gustatzen zaiola. Bai, gustatzen zaio, bai. Azken arrebakin da, dano ikaslatik pastago geha, eta euskera beti emengok, eta guztua izan zaio, eta hala, hitzen etxen. Marta, orduan hau da, egiten duzuen mintzalagunetako bat, egiten dituzu gehiago, ez da? Bai. Eta akau bai beste bat liburutegian, eta, bueno, hilean zehar irakurtzen dugu puintxo batzuk edo zatitxo batzuk, eta gero elkartzen gara hilean behin, komentatzeko edo ordu eta erdiko zaio izango dira. Orduan oso ondo. Bueno, da beste modu, hau da maz informala eta beste bat da maz formala, eta ez dakit igual gramatikaren alde beste gauza bat da irakurtzeko eta nola, desberdina, baina, bueno. Baina biak ondo tortzen dira, ez da? Bai, dana. Praktikatzeko, euskaraz egiteko. Hemen lasaiagoa, ez da. Bueno, beste gauzekin hitz egiten ari gara, eta, bueno. Zuk tabernan ite dezun lana, hemen zer entzuten da gehiago? Euskera, asko batik. Asko batik? Bai, hemen behintze tabernan euskera, normalen, eta bai, erderaz, pare bate, normalen edade gehioko jendea dala izatea. Bai, hori esan digu beak ez, igual jende edadetu gehiago kostatzen zaiola, euskera kamio horitea, baina gazte gehienak euskera zitutela. Bai, hemen azka honik uste gazte gehienak euskera ondo asko bakiela, eta normalen nola izaten da bai. Eta, zuk usten duzu euskaraldi honek lagunduko dela zure amai, jendeek pauso hori ematen ez? Bai. Nahi euskera zitea, mesedez? Nik uste ez, kalte ez dio ingo, eta bai ingo dola azkenen aurretiri uste esan dala, bere eragine badaukela. Eta nire haman kasu, azkenen lehenengo hobena zutako izan behar da pertsona ikusten, gero aparte bai, ohitura jartzen juta, nik uste interesa izango dala. Bea, eta zuek hortxe baita ez da, parte hartzen mintza praktika saio hauetan, zuen laguntzeko gertu. Bai, hastian behin elkartzen ga, gustora gainera, ze jente majoa egin dut taldia, eta oso gustora laguntzeko, ero bintza berbaitxeko, hori gustatzen jako gehien, berbaitxi euskeraz. Eta posik. Eta zemuz Martakin, uste zuen bilakaeria apurtxo bat gerta gehiago soltatzen dela edo, bueno, hau bizi da ja, baina... Marta lehenengotik izan da oso beti egin dago euskeraz eta legindu da pila bat eta bai, beti oso euskerarekin asko, hori, egonda beti implikauta euskeraz, bai umi etxen txikitzatik eta oin ben normala pentsatzea eta izetia hau bizi bera be. Esan digu, sentitzetala ez betea bezala, hemen lazkagon bizita euskeraz ez jakitek, ez zala euneko hortan bizi, hori gustako zitzaiola. Bai, nahi esan izan dit, azkenean zu esan dizuen bezala nahi esan dit, pena ematen ziola, bizi guztien hemen dagoen dikenez, azkeneko ulertzen dola, dana ulertzen doa, baina pauso izan bat beti esan dit, eta behar ematen diola, pena bitxo bat. Esan dit, hemen dikurte batzute egiten bali madera igual, hau bizi izango naiz, ez? Zoire bai gustako zitzaizena. Bai, harri izango zen, bai. Aberrela dan. Entzun duzu euskaraldiari buruz? Ez. Euskaraldia zertan? Baina euskaraldia eta entzun duguzu? Bai, entzun dut, bai. Parte hartzeko asmotan? Bueno, aztixa honekin txikixo gine askostu dukitzen baina, bueno, bai, Andrea eta ibili ginen, igual, zera izena emoteko, baina, bueno, inogan pixka pentsa, ez da izena emotia bakarri eta gero alde osin jabiltzea, baizik eta... Bueno, zuek gero ez duzu alein handi peskatuko, beti euskaraz egin mozu edanekin euskara. Hori da, bai. Entzun duzu euskaraldiai buruz, euskaraldia?
Oin datorren azaroa abenduan inbidean hola gotxe gauzak bultzaketako da. Bai. Elkarrezketa bi hizkuntzatan, zu euskaraz, nik erdeaz. Ez nago ituta. Igual oin, Euskaraldiak egin, igual? Igual bai. Igual bai, saiatuko naiz. Euskaraldiak lortzen da nolako inertzio horrek apur bat apurketia, ez? Bai, politxo izango ditzake, bai. Bai, batez ere, ona be, jente asko etorri da, beste herri batzutatik bizitzatea. Eta, bueno, igual, erage batzuk erderaz errezau moldatzen die, eta orduan, bueno, politxo izango ditzake danak euskeraz behintzat eikia, eta umiape euskeraz entzutia, bai. Bueno, bukatzeko, Pilar, zer espero ez duzu? 11 egun hobe funtzionatuko dute Lazka o no? Yo creo que va a funcionar muy bien y va a ser un arranque para seguir haciéndolo. Itxaropena badaukezu, ez? Bai. Honekin jarraitzekoa. Bai. Bueno, eskerrik asko. Zuri. Eta 11 egun hauetan eta hemendik aurrera bai euskaraz hitz egin eta entzuteko aukera daukezun. Eskerrik asko. Zu hau bizi izango zara, baina daukazu erronka, ezta? Etxean baten bat belarri prest Bai, eta zenarrak izango da belarri prest, esan diot, txapita jarri behar dau, eta, bueno, jarriko da txapa belarri prest izateko, bueno, uste dut, baina goguakin egongo da. Euskaraldiaren egunak egingo ditu. Ondo etorriko Euskaraldiak. Bai. Oso ondirikote, bueno, nik onaino lagundu dutzuet, gixeu ez, zuez segi pasiboan orduan. Eta beste bat arte, eskerrik asko. Bale, zuri, agur gile. Armaitik kanpora, hau bizi, Euskarako munduan, nahi du bizi. Belarri prest onduan, adi-adi.